gaur mateko azterketa, tenkatuko dut. Ja, gainera ziorregaz. Ja. Que mierda, te lo juro, guau. Bueno, neska, gukrenaz noa. Vale, agur. Gilarte. Ei, txoe. Kaixo, maitea. Iruditzen zaizu normala horrela tortza klasera. Puta, dirudizu. Aiba, zer gertatu da? Eskumarka bat zeukan. Bai, nik ikusi diot duken. Bai, laguna izaten bihago. Bai, venga. Kaixo. Izan behar dizuegu gauza garrantzitsu bat. Ikusi diogu noneri eskumarka batekin. Benetan, zer? Bai, eta uste dugula lukinen dela. Baina zeu zaudete? Bai, ikusi nago. Gaur? Ez atxoko mora. Eta non dago? Mendik, horrela. Bueno, eskerrik asko izate gaitu. Eskerrik asko. Berarekin hitz egin behar dut. Bai. Oso txartu behar da. Bai. Bagoaz. Bai. Hitz egin behar dut zurekin. Matxisma ez da natura, kultura zahar eta injustu baten ondorioa baizik. Emakume indartsuak, gizarte indartsua. Matxismo amaitu arte ez dugu atzeen hartuko. Berdintasuna ez da opari bat, eskubide bat baizik. Guztiok batera mundua aldatu dezakegu. Gure ahotsa altzatu berdintasunaren bidea baita. Feminismoa guztion borroka da.